Etxebarri egiten zanean, holan, celebraziorik edo ospakizunik edo lan egiten zan? Monjorra. Monjorra. Eta zeizetan zan hori? Kaberan Monjorra, berde fil de obra esaten zan moruen. Bai. Hoxe zan. Monjorra, danak bilizen guztizek, parte hartu denak, zubilitzen egun baten lagun zen, Monjorra, dekozu derechu, Monjorra. Bai. Eta Monjorra zeizetan zan, beharrean ibili diren behar ginentzako, edo auzokoentzako bere, edo... Beharren ibili diren entzako. Bai. Biarrin egibitzen kareke, Monjorra. Fina, kabez zanien, untsu arte, ondo hori, Monjorra, Bai. Ioen etxasko iten zian, hori... Hori jabere galdu da? Hori galdu da. Lastimea, ez da? Lastimea, Bai. Eta ostantzen holan Etxebarria egiten dan bitartean, edo teilatua egiten dabilen artean bere erramua, osea, arbola erramaran bat edo minten jakon bere, ez da? Hauxe zaba Monjorra. Bai. Hori pinti zanin, Monjorra da seinal izan. Bai. Orduan esaten bat, lehen telefono izan egon, erreka bat batien zerroen oso zen, iseri etati moruen, ezer badan iseri etako na. Orduan, izerea ataratea izeten zan seinalea, ez da? Seinalea. Bai. Da hori ipintie arramien Monjorra. Teletun ipintzanien, ia Monjorra da, ia horiak aldean.